dugu Koldo Tellitu ikastolan elkarteko presidentea. Egunon, Koldo? Egunon, bai. Aurreko astean entzuten genizuen lehenengo balorazio bat egiten, eta nahiko balorazio baikorra, positiboa egin zenuten, Koldo. Bai, gure ustez norabide honean doan dokumentoa da. Gaur egun dugun sistema duala gainditzera datorren proposamena da, hau da, Euskal Hezkuntza Zerbitzuaren aldeko apustua egiten du, legean ezarriko diren konpromiso eta betebeharrak betetzen dituzten zentro guztiak, administrazioaren titularitateko izan ala ez izan, egongo liratekeen zerbitzua. Hau da, egungo dikotomia publiko-pribatua gainditzea helburu duen proposamena. Gainera bat egiten dugu, zerbitzuan egongo garen guztiok eskubide eta betebehar izango berdinak izango ditugula planteamentuarekin. Esandakoa, zerbitzu horretan egongo diren ikastetxeek 100% finantzatuak egongo dira, beraz, doakotasun erreala bermatuko da zerbitzu publikoan dauden ikastetxeentzat, eta eskolaretxe kuotak desagertu egin beharko dira. Hala ere, falta bota dugu ikastetxeek bete behar dituzten baldintzak ez agertzea. Ulertu dezakegu lehenengo testuan konpromiso eta bete beharrak ez agertzea, baino uste dugu orain ekarpenak egin eta gero osatuko den dokumentoa hori agertu beharko lirateke. Ikastolok orain urte bete ia, endekalogan azaldu genituen, zeintzuk ezagugarria izan beharko lituzken ikastetxe batek hezkuntza zerbitzu publikoan egoteko, eta orain ekarpenak egiterakoan gauza berdina planteatuko dugu. Gure ustez, besteak beste, ikasle guztiak onartu eta ezi behar dituztela ikastetxe hauek, kudeaketa ekonomiko gardena izan behar dute, eta noizbehinka, aldian administrazioaren kontrola pasatu beharko dute, euskal kurrikulunean oinarrituta egon behar dira, euskara eta euskal kultura ardatz izan behar dute, ideologikoki anitzak eta laikoak, irabazi asmorik gabekoa, kudeaketa autonomo eta parte hartze demokratikoarekin, ikasle guztien aurkera berdintasuna, konpentsatzailea, eskidetza, inklusibitatea. Gure ustez, hauek dira, izan beharko lirateke, Euskal Hezkuntza Zerbitzuan sartzeko bete behar eta konpromiso nagusiak. Baina esandakoa, lehenengo testu honetan faltan bota dugu, baina era berean ere ulertu dezakegu lehenengo testo zabal batean ezagertzeak, baina bai uste dugu orain ekarpena garaian, gu ezala beste zenbait eragilek egin guten ekarpene ondorioz, hori gerota argiago geratu beharko da, jakiteko benetan, askotan aipatzen dena, ez da, konzertazio universala edo finanziazio universala egongo den, edo baldintza horiek betetzen dituzten ikastetxek bakarrik agertuko diren ala ez. Euskara bada ere, eztabaida elementu nagusienetako bat, ezta, hezkuntza lege berriaren eraikuntza honetan, hizkuntza ereduari dagokionez, euskara ardatz izango duen sistema eleaniztuna dio txostenak. Motz gelditzen da edo arriskurik ikusten diozu, izan ere aurretik egin izan duzuen balorazio horiei helduta, xehetasun gutxiegi ez ote duen ere aipatu izan duzue. Bai, ados aipamen horrekin, baina dokumentoan bertan ere agertzen dena zer da, Euskal Hezkuntzan dagoeneko euskara ardatz duen sistema eleaniztuna dela. Beraz ez da argi geratzen, proposatzen den sistema zer nolako aldea duen egun indarrean dagoen sistemarekiko. Bereziki egun indarrean dauden ikastere duen sistema baztertzaile gaindituko duen ala ez. Guk etengabe aldarrikatu dugu murgiltze eredua aurrera eraman behar dela, gure ustez akordioaren lege artikulatua jorratu ahal izateko, beharrezkotzat deritzogu hezkuntza sistemak eredu orokortu eta bakarra izango duela berariaz jasotzeko. Egia zan, euskararen inguruan egiten diren beste zenbait ekarpen positibotzat hartzen dugu, baina lehen esan dudan bezala baldintzak eta bete beharren inguruan, hemen ere hori azpimarratu beharko genuke. Hau da, behar dugu argitasun gehiago oso garrantzitsuak diren bi puntu horretan. Badakigu ikaste ereduen desagerpenarekin edo murgiltze eredu ezartzearekin ez dela guztia konpontzen, beste zenbait elementuak egon beharko liratekela gure ikasleen euskalduntzea aurrera eramateko, baino guretzat ezinbestean bi elementu hauek jasota egon beharko lirateke. Horrela esan genuen legebiltzarren egindako agerraldian, eta eten gabe esan dugu. Gainera nik uste dut momentu honetan hezkuntza eragileen artean nahiko adostasuna dago puntu horren inguruan, orain dela gitxi kontseiluarekin batera agerraldi horretan antzeko pareko diskurso bat luzatu genuen, eta gure ustez puntu honetan ere hurrengo dokumentuan beharrezkoa izango da argitasun gehiago. Koldo Tellitu, eskerrik asko, eskaini guzun tarteagatik.
Bai, eskerrik asko zuei. Gero